Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 17, asteartea da eta bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Mirari Zestau, Mirari Hitza udalerriko bizi lagunetako bat da, eta Salbemos Iza Gulina Bizirik ekimena edo plataformarekin aurrera egin diote, Hitzako makroproiektuekin amaitzeko, Hitzako makroproiektuak 4 dira eta Mirarik kontatuko dizkugu zer nolako makroproiektuak dira hauek, eta bestetik Juan Carlos López, Juankar, Nupeko euskara irakaslea da, eta Iruñeko Batasunaren pribilegioaren harira izan zela urteurrena, aurten antolatu Nupek hainbat hitzaldi eta erakusketa bat, eta horren harira Juan Carlos bada erakusketa horren arduraduna eta erakusketa eta hitzaldi horiek kontatuko dizkigu. Baina beti bezala goazen betiko lehenengo edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1919an Madrilgo metroa inauguratu zuten. Urte batzuk geroago, 1926an Jose Aristimuño Aitzol, euskal idazle eta kazetaria, torturatu eta fusilatu zuten Hernaniko hilerrian. Egun berean, baina 1964an Txinak bere lehen bomba atomikoa frogatu zuen. Eta bukatzeko, 1982an Rigoberta Menchuk bakearen Nobel saria jaso zuen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteartean Flobin mitologiako ipuinekin, Xabi Flamarike ipuin kontalariarekin Flobin mitologiako ipuinekin. 4 urtetik aurrera Barainaingo liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan. Hitzaldia adimen artifiziala ChatGPT, Itziar Aldaberen eskutik. Arratsaldeko 7etan Iruñeko geltokin, sarrera librea. Asteazkenean batetik irakurle taldea, emakumeak arraza eta klasea. IPES Fundazioaren eskutik irakurle talde irekian Angela Davisen emakumeak arraza eta klasea liburua izango dute hizpide. Bestetik hitzaldia euskararen egoera Nafarroan, badago euskarafobiarik, Amaia Nausia eta Amaida Sukuntzaren eskutik. Arratsaldeko 7etan Iruñeko geltokin, sarrera librea. Jarraian hitzaldia musikaren egoera Bera eta Bortzirietan, Joseba Irazoki eta Petxiren eskutik. Arratsaldeko 7:30 Berako Bera Landepan, sarrera librea. Bukatzeko Sakonean itsasoa ikusten da liburuaren aurkezpena. Patxi Zubizarreta Sakonean itsasoa ikusten da liburuaren egileak egingo du aurkezpena. Miguel Angel Elustondok aurkeztuta. Arratsaldeko 7:30 Karrikirin. Ostegunean sexu aniztasuna hirietatik at. Iruki Larroxaren eskutik sexu aniztasuna hirietatik at hitzaldia eta tailerra. LGTBI+ pertsona gehienok hirietatik at sortu gara. Herrietan sortu hazi eta biziraun izan gara. Herrietako dinamika itxiek hirietara erbesteratu gaituzten arte. Azaltzen dute. Halaber, Armairutik plazara dokumentala eta ikastetxeentzako proposamen didaktikoa aurkeztuko dira. Arratsaldeko 6etan Etxarriaren atzeko kulturretxean. Ostiralean batetik Ez do Kiru akustikoan. Mikel Martinezek eta Patxo Telleriak osatutako bikote artistikoak Ez do Kiru ikuskizunaren bertsio akustikoa eskainiko du Txantreako Saletarren antzokian. Emanaldia arratsaldeko 8etan izango da eta sarrerak 6 euroren truke eskuratu daitezke. Bestetik Basotik itsasora dantza ikuskizuna eskainiko dute SCNO Bik eta Dantzazek. Sorkuntza koreografikoa eta zinema uztartzen dituzte formatu berritzaile batean. Saio berean ikusentzunezko emanaldi batez gozatzeko aukera eta dantza ikuskizun baten antzezpena. Antsoaingo antzokian eskainiko dute arratsaldeko 7:30 6 euroan. Larunbatean batetik hitzaldia, gazteak eta herri ekimenak mugaren bi aldeetan. Baztango gaztetxea eta Baigorriko Basa Haizea elkarteko kideen eskutik. Goizeko 11:30 Elizondoko Amnestia elkartean, sarrera librea. Bestetik berrerabiltzearen artea. Urriaren 21ean arratsaldeko 5 eta 8 bitarte berrerabiltzearen artea tailerra egingo dute biltokin. Jarraian NBT 23 final laurdena Leitzan. Leitzako herri aretoan egingo dute Nafarroako bertsolari txapelketa final laurdena, arratsaldeko 5:00.
Amaituz tailerra aurrendako sormengunea, Bali Berdea, Terrapiun txipiak, Sandu Zelaiko Zibi Boxen arratsaldeko 5:30 7:00, 6 eta 11 urte duten aurrentzat, 2 eurotan. Haur eta familiendako antzerkia, Untxia eta Koiotearen abenturak, Iturramako Zibi Boxean arratsaldeko 6:30, 3 euro aurrez izena emanda. Igandean, astea amaitzeko mendi irteera, Kareharria Nafarroan. Mendi irteera antolatu du Biltokik Urbasara. Kareharria Nafarroan ezagutzeko ibilaldia egingo dute urriaren 22an igandean, goizeko 8:00 3:00. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, arraina barazkiak eta lekaleak azken asteetan prezioen igoerari gehitzen zaizkio. Elikagaien erdiak 10%tik gora garestitzen dira 12 hilabetean. Kooperatibak eta garraiolariak bat datoz kostuak murrizteko gaitasun handiagoa duten kamioiak eskatzean. Eskuinean batetik datorren igandean Zubir Iruñean lasterketa. Bestetik 50 eremu egokitu behar dira kautxuari buruzko Europar Batasuneko araudira. Argazki nagusian Ana Teietxeak gripearen eta COVID dosiak jasotzen ditu. Beso bakoitzean bana. Izenburuan 2 txerto aldi berean. Gripearen eta COVIDaren aurkako kanpaina hasi da. Behan batetik Israelek Rafa bombardatu du eta milaka ebakuatu daude bertan. Europar Batasunak aireko zubi bat irekiko du Egiptorekin. Gazako zerrendako biztanleei laguntza humanitarioa eramateko. Bestetik, Nafarroak 4 milioi eman zituen Palestinak proiektuak egiteko. Ezkerreko berrietan batetik Volkswagenek finkoak egingo ditu familia bateratzeko baimen berriengatik. Taldeak 145 handitu du ibilgailu elektrikoen salmenta. Bestetik, bihotz geldialdien biziraupena handitzea Nafarroan. Jarraian, Iruñean liburutegi publikoen biltzar nazionala egingo da. Eta bukatzeko UPNek 1,6 milioi eskatu dizkie arkitektoei eta pasabidearen eraikitzaileari. Diario de Navarrako titular nagusian, presio diplomatikoa handitzen ari da, Israelek eta Egiptok Gazara laguntza eramatea albidetu dezaten. Hamasekin lerrokatuta dauden ministroak zentsuratzeko eskatu dio Israelek Sánchezi. Gutxienez bihildako Bruselasen erdialdean izandako atentatu islamista batean. Argazki nagusian Maria Pilar Iturralde, ezkerrean eta Marian Sesma, eskuinean, voluntarioak dira eta Isabel eta Teresita aizpekin lisatzen dute. Izenburuan eguneroko aterpea pobreentzat. Diru laguntzarik gabe, pentsio minimo eta dohaintzekin bakarrik anaitxoek Iruñean ematen dute arreta. Eskuineko albistetan batetik konponbiderik gabe foru gobernuko behatzez hautatutako buruzagientzat. Hainbat taldek aldaketak egin behar direla uste dute, eta PSN haserre dago interinitateen argitalpenagatik. Bestetik, Iruñeak 1,75 milioi erreklamatzen ditu Labriteko pasabideagatik. Udalak arkitektoei eta bi eraikuntza enpresei eragindako kalteen erantzuletzat jotzen du. Bukatzeko Álvaro Prieto gaztea elektrokutatua izela uste du poliziak. 4 egunez bila ibili ondoren, Sevillako geltokian matxuratutako tren batean aurkitu zuten haren heriotza. Garako titularrean, Asensio ikertzen dute ingurumenaren aurkako delitu batengatik. Gurasosek jakinarazi zuen Jose Ignacio Asensioren aurkako ikerketa Zubietako erraustegiaren kudeaketarekin lotuta dagoela. Argazki nagusian, Israelek laguntzak blokeatzen ditu eta egarriak gazatarrak jasolatzen ditu. Gaza suntsitzen jarraitzen duen bitartean, hondakinen azpian ehunka jotz dituela, Israelek uko egin zion laguntza humanitarioa sartzen usteari uretaraino amaitzen zaion populazio bati. Eskuinean batetik Zapaterok amnistia defendatzen du Kataluniako gatazkaren aurrean. Zapatero Espainiako presidente ohiak atzo Onda Zeron egindako elkarrizketa batean adierazi zuenez, amnistiaren alde dago, bere ustez Katalunia eta estatua berriz elkartzen saiatzeko prozesu bat hasten lagunduko lukeelako. Bestetik, Lasa eta Zabala oroitzeko ekitaldian parte hartu dute. Jarraian,
Korrearen aldeko mugimendua, aurrez iragarritako porrotaren kronika. Bukatzeko literaturan Berasategia eta Alabak, Bilalabeitia, Izagirre eta Morellon sadirunak. Berrian, argazki nagusian, Tolosa, omenaldia egin zieten atzo Lasari eta Zabalari, bahiketaren 40. urteurrenean. Titularrean, aitortza ofizialerako ekinean, Josean Lasa eta Josi Zabala bahitzeko erabili zuten Lakumbre Jauregia, Donostiako udalaren esku uzteko prozesuak ez du aurrerapenik izan azkenaldian. Zabala biktimatzat aitortuko du Jaurlaritzak eta jasoa du Lasaren txostena ere. Behan, batetik, familia sarerik gabeko 450 gazte etorkini lagundu die Jaurlaritzaren trapezistak programak. Bestetik, Miren Bilalabeitiak irabazi du saiakerako Euskadi saria. Beheko argazkian, herrital talde bat Rafako pasabidean, Egiptorako mugan atzo. Titularrean Gaza, Ieserako irtenbiderik gabe. Bukatzeko Asensio ikertzen ari da ingurumenaren aurkako ustezko delitu batengatik. Ingurumen fiskaltzak eskatu du Argitzeko eta Gipuzkoako Aldundiko iraunkortasuneko diputatuak deliturik egin duen Zubietako erraustegiko hondakin arriskutsuen kudeaketan. Gipuzkoako 5. instrukzio epaitegia ari da ikertzen. Amaitzeko Euskal Herria irratian, berri nagusian, udalak 1,6 milioi euroko kalte ordaina eskatuko die Labriteko zaldaina konpontzeko proiektuaren arduradunei. Proiektuaren arduradunak eta eraikuntza enpresa erantzule egiten ditu. 7 urtez itxita egonda zaldaina eta konponketa lanen kostua ia 1 milioi batean gainditu du. Beste berrian, Labriteko zaldainan xahututako diru guztia berreskuratzeko exigituko diogu UPN-eri. Iruñeko EH Bilduko udal taldearen iritziz, lotsagarria eta eskandalu handia izan da Labriteko zaldainaren konponketan egin den diru publikoaren kudeaketa. Indar subiranistak erantzunkizun politikoak eta ekonomikoak eskatuko ditu obretan 1,6 milioi euro baino gehiago gastatu direla ezagutu eta gero. Bukatzeko Ezkabako preso baten gorpuzkiak identifikatu dituzte DNA bidez. Jose Kreg Lekaroz Sevillarra zen eta beste 20 anarkistarekin batera fusilatu zuten 1936ko urrian espetxetik ihes egiten saiatu eta gero. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Mirari Zestau daukagu gurekin, Hitza udalerriko bizilagunen elkarteko kide bat eta Salbemos Izagulina bizirik plataforma edo elkarte edo ekimen honen bultzatzaileetako bat da. Hitzako makroproiektuak aurkeztera zatoz, lehenengo eta behin arratsalde honetan ongi etorri. Eskerrik asko. Konta iguzu 4 makroproiektu ez dira? Konta iguzu zertan datza makroproiektu bakoitza. Bueno, kalterik handien eginen diguna momentu honetan da HTA. Ja, jakina da zer den HTA, baina ja oso bertan daukagu guk eta horrek eginen digu jendea osoan izugarrizko zaurie. Hasi zuhastitik eta ja haraki aldera izugarrizko ebaki eginen dio bai mendiri, bai lurreri, bai herriei, bai bideei, bai pasabideei, animalien goraberako bide guziei, denei. Hori alde batetik. Gero lehendik 2011an sortu zen Red Elektrikak egin zuen makroproiektu handi bat eta da Castejoneko zentral termikotik han sortuteko energie eramatea itsasoraino. Horrek esan nahi du goi tentsioko dorre handi batzu jarriko ditula bide guzin eta izanen lieke Iruñeko edifizio singular hori baino altugoak, bai 80 metrotik gorako torrek. Eta horren paraleloan, 100 metro gutxi gora berako zabalera utzite, beste goi tensioko linea bat etorriko litzike, hau Aragonen hasi, Aragonen ekoizten den energie handik hartu, eta kablen bidez, torre hauen bidez, Gatikaraino, Bizkaiko golkoraino eramanen lukeen beste linea bat. Eta handik, itsaso azpitik, kable bidez, Frantzireño energia eramanen luken beste proiektu bat. Eta hori dena gutxi balitz,
2001an uste dut, aurkeztu zuela Solaria enpresak beste makroproiektu handi bat, baita ere hemen Aldaba eta Ariz eta inguru hortan, 75.000 eguzki plaka jartzeko proiektua. Hala ere, aipatu dituzu bi data, 2011-2001. Orduan, proiektu horiek sortu ziren duela eta hainbeste? Bai, trenarena, HT-arena ez dakit zehatz noiz den, baina baditu urteak. Eta gero, red elektrikarena hori hasi zen 2011an. Gelditu zen, eta gainera, estatuko boletin ofizialean ere, hala dago hartua eta jasoa eta idatzia, jendearen ekimen edo kontrako jarrerak asko lagundu zuela hori bertan bera gelditzea. Eta berriz hartu du martxan 2001an. Eta nola ohartu zineten albiste honetaz, edo makroproiektu hauetaz? Prentsan bidez. Prentsa edo boletinek, edo, hola, aleie ez digute guri esan zuzenean aizue, ez digute galdetu, Ez digute galdetu, aizue, importaltza aizue hemen auta hobitea, ez, zuzenean ja ematen da, bide bat dago, protokolo batzuk daude, eta nik ez dakit aldiz aurretik, hola argitaratu aurretik ze tramitek egiten dituzten enpresek, baina zuzenean ateratzen dute prentsan edo boletinetan. Eta badakizu zergatik erabaki zuten leku hori zehazki erabiltzea makroproiektu hauek aurrera eramateko? Estrategikoki oso errexak direlako egiten. Madrilen dauzkate, enpresa gehiene dauzkate egoitzak Madrilen, Kastellanan. Ministerioa bera ere ez da Madrilek asko mugitzen. Orduan niretzat edo guretzat, iruditzen zaigu oso erresa dela, bulego batean sartu eta hartu lapitz eta regla bat eta lerro zuzenean eta oso merke edo ahalik eta merken egiten diren proiektuak marraztea, ez? Gero oso herri txikia gara, eta dena elkartzen da pixka bat, ez? Eta Iruñetik ere bertan, eta ez dakit, izanen dira arrazoi bat, baino gehiago, baino gehiena, hori, herri txikia garela ere. Ze enpresek zuzentzen dute proiektu hau? Inbertsio enpresa dira. Enpresa pribatuak? Bai, enpresa pribatuak. Forestalia da oso enpresa handia. Horrek daukana da, ekoizten du energia asko. Haizerrotekin, eguzki plakekin, eta nahi ekoizten duela ere, eskatzen dio baimena red elektrikari, red elektrika da beste enpresa handi bat, baina esan dizudana. Bera da, estatuan, energia banatzeko, garraiatzeko ardura duena. Eta horri eskatu behar dio Forestaliak baimena, berak sortutako energia leku batera edo bestera eramateko. Eskatu dio baimena red elektrikari eta eman dio puntua Gatikan. Orduan, Forestaliak badauka, nolabait esateko baimen teknikoa edo, berak Aragonen sortutako energia nahi duen lekura eramateko. Eta intzuzen ere pasatuko da gure herrietatik. Zer da zuentzako izatik orderizko baserrira egiten duzuen ibilbide hori? Ibilbide hori da, deno daukagu geren etxetan, geren herritan, geren bizimodu egiten dugun lekuetan, baditugu gure iturria, gure bidea, gure animaliak, gure bizitzeko era, ezta? Eta orduan, baserri hori da oso baserri zarra, 12. mendekoa uste du dela, eta oso zaindua dago, eta inguru hori dena da oso lur emankorra. Zereala egiten da, zereal asko eta oso lur emankorra. Ondoan dauka 100 urte ditun arizti bat, Nafar gobernuaren partetik babes berezia daukan arizti bat, hor ikusten ditugu miruak, orkatzak eta gure bideak eta gure zuhaitzak eta gure soinuak, urak, gure lekua da. Eta proiektu hauen arira sortu zenuten zenolako elkarte batez, asoziazion delako hau, zer egin duzute elkarte honekin? Hasi ginen hau dena martxan, gainera denak bateratsu atera ziren, proiektu hauek denak, denboran nahiko hurbil sortu ziren, eta hasteko egin genuen udalarekin hitz egin, eta 13 kontzeju gara. Udal bakarra, 13 kontzeju, eta daukagun abantaila handia da denok bat gatozela ikuspen honekin, ez?
eta hasi ginen elkartzen alkateekin eta gero ja, informazioa zabaldu nahi genuen, eta hasi ginen herri bateko bat, besteko bestea, eta elkartzen hasieran ginen 2, gero 3, gero 4, eta orain ja, elkarte desentea sortu dugu, Eta zer egin dezute adibidez? Orain dela 15 bat egun, urriaren 7an egin genuen mendi martxa bat, eta puntu batzuk jarri genituen, puntu estrategiko batzuk erakusteko, hurbiltzen ziren guziei erakusteko, nondik pasatuko den trena, non jarriko dituzten 75.000 plaka fotovoltaiko, eta nondik nora joanen diren 2 lerro handi horiek, torreta handi horiekin. Eta hori bertan ikusi ezkero, ohartzen gara askoz zere hobeki ze zauria egiten ari garen gure lurrari, gure bizimoduari eta gure osasunari eta hoxe. Ekarri dituzu ez Bai, argazki ekarri ditut batzuk? argazki batzuk, bai, hain zuzen ere, orderizko ariztia, eta hoxe. Orain dago horrela, Hau, udaberriko argazki bada, zerealaia azitzen ari denean, eta hau da ariztia handi hori. Eta, hau, holaxe geldituko litzateke begira. Eguzki plakekin. Bai, eguzki plakez inguratu, Bai. Eta hau, klaro, jabetza pribatua da. Jabeak ez dira hemen bizi, sortuko duen enpresa ere ez da hemen bizi, ez da hemengoa, eta orduan, ez dakit, oso erresa da planifikazio bat egin, eta ikuspegi ekonomikotik egitea oso erresa, eta... Baina imaginatzen dut, lur horiek pribatuak badira, jabeari zerbait ordaindu behar diotela, ez? Hori ja ez dakigu nola egin duten, ze baldintzatan edo zenba denborarako, hori ja ez dakigu guk, baina noski baietz, bai. Hala ere esan behar dut hemen, jabetza pribatu beste asko ere badaudela gure inguruan, enpresak etorri zaizkienean dirua eskainiz, diru erresa da. Alokairu bat, ez duzu lanik hartu behar ez zure bizimodua ateratzeko, ez duzu lurra landu behar, ez duzu usta jaso behar, ez duzu kezkarik, eta diru erresa horren aurrean ukatu egin dutenak alokairu hori, Esan nahi dut, alde batetik ikusten dugula enpresa pribatu hauen diru gozea, nola batzuk, jabetza batzuk sartu diren dirua egiteko era horretan, baina beste asko segitzen dutela beren idearekin, bere lurrarekiko lotura horrekin, eta lurretik bizi eta betiko bizi proiektuarekin segitzeko aleginarekin segitzen dutela. Dituzu beste argazki batzuk, ez? Bai, ekarri ditut, trenak egingo luken beste horrela joango litzateke. Hau dena orain pinudi eder bada. Eta holaxe geldituko litzateke trena pasatu ondoren. Eta horrela leku askotan, Eta, hau jarri behar nuen lehenago, baina barkatu. Gure zendea holaxe da orain. Ni hemen bizi naiz, Otxobin. Ondoan daukagu Erize, Sarasa, eta hemen zuhastiko taldea dago hemen, bizi dira hemen jende desente bizi da, 500-600 lagun bizi dira. Gero hemen dago Aldaba, Orderitz, hemen daukagu Ariztia eta Ariz beste herri bat. Hau horrela da orain. Dena ikusten duzuen bezala, Zuhaitzak, hau da orain arte daukagun trena, errepideak eta bideak. Eta dena da soroa, zereal soroa. Eta holaxe geldituko litzateke. Hau izango litzateke, alde batetik bestera, HT-aren marka, 2 linea goitentsiokoak, pentsa, batzutan bata bestearen gainetik markatuta daude. Eta gero, hau dena, eguzki plakena. Eta noiz jarriko dira martxan proiektu hauekin badakizute? Ez dakigu nola dago momentu honetan? Zehatz mehaz ez dakigu, baina momentu honetan Forestaliaren eguzki plaka planta honek jaso do Declaración de Impacto Ambiental aldekoa. Horrek esan nahi do, ambientalki Nafarroko gobernok ez diola ikusten eragozpenik horrekin aurrera segitzeko. Eta hortan ere gu harrituta gelditu gara, porque Nafarroko gobernuak berak babesten do Arizti hori. Eta aldi berean eman dio enpresa honi inguru hori dena plakez inguratzeko.
Orduan, orain guk badaukagu itxaropen pixka bat, badago beste departamentu bat Nafarroako gobernuan lurralde antolamentuarena, eta horrek badauka ahalmena nolabait hori geldiarazteko. Argudiatuz, ze lur ona eta mankorra den, eta lehendik ere zenbat beste proiektu badaudela eta zenbat heldu zaizkigun gainera, eta hoiekin denakin badaukagu itxaropena zainduko ote duen pixka bat, gure denona den lurra. Eta imaginatzen duen zuek ere proposatu zenituztela hainbat alternatiba, ez? Proiektu honen inguruan. Bai, eguzki plaken adibidez, ondoko herrian, aldabatik 300 metro eskaxera dago proiektatua, eguzki planta hau. Eta hor, frontoian jarri dituzteia eguzki plakak herri guztiarentzat. Hori iruditzen zaigu guri alternatibetako bat. Beste bat, izango litzateke eta iruditzen zaigu leku askotan egiten dela, bada ja ondatutako lurrak edo erabilitakoak edo ja produkziorik ez daukanak edo hoietan jarri behar baldin bada. Edo poligono industrialetako teilatuetan, edo aparkalekuetan, edo beste hainbat lekutan. HT-arekin berdin, badaude alternatibak, eman dira ezagutzera. Badaude lehendik ere, lehengo trena, horrek daukan ibilbidea aprobetxa daiteke leku gehienetan bestea erantzi eta erabiliko genuke trena, mai merkantzietarako eta baita jendearentzako ere. Eta gero, goitentsioko lineei dagokionez, normalena da ekoizten den lekutik hurbilen dagoen azpiestazio batera bidaltzea energia, eta ez kilometroetara dagoen puntu batera, ez? Eta alternatiba horiek proposatzen dituzunean, zein da udalaren edo enpresen erantzuna? Ez dute kaso, udala gurekin datorre, berriro esaten dute, bai. Eta guretzat erronkarik handiena da, arduradun politiko, baina beste maila batekoei azalaraztea, eta haiei eskatzea dauden alternatiba hauek aintzat hartzea, ikertzea, eta zentzugabekeria hau dena bertan bera uztea. Eta ez bakarrik gure eremuan, ni heldu naiz, eremu hau ezagutzen dudalako, baina orokorra da, Badaude zonalde gehiago. Bai. Makroproiektu hauek sortu nahi dituztenak, ez? Bai. Eta zer uste duzu gertatuko dela? Itxaropen honik dituzue? Bai, noski. Bestela ez ginetek ibiliko hementxe, olako lanetan. Bai, hombre, espero duguna da, alde batetik gure helbururik handiena eta nagusiena da, jendeari informazioa ematea. Eta gero, saiatuko gara, arduradun politikoekin hitz egiten, eta ja zeo zer aldatzen den. Jendeak badaki honen inguruan makroproiektu hauetaz? Gu informazioa zabaltzen saiatzen gara. Joan den eguneko mendi martxara ere uste genuena, baina jende gehiago azaldu zen. Prentsan ere saiatzen gara informazioa zabaltzen. Alkateekin ere erabat harremanetan gaude, zendeako alkateekin, eta haiek zabaltzen dute beren artean, eta ez da erraxa, Ez da erraxa denak gabiltze geren lanetan, geren eginkizunetan, eta... Gure gauzetan, ez? Baina, hor gabiltzagu. Baina pausoka ez, edo gutxinaka zerbait gutxienez lortzen, ez? Bai. Eta gainera lehen esan dizudana, hasieran elkartu ginen 5-6 lagun, eta orain ja gara 100 bazkide inguru. Eta gero udal barruan, kontzejuetatik 13 baldin bagara, 8 ere hor gaude, eta pozik gaude alde hortatik, Bai. Batuta zaudete, ez? Gutxienez. Bai. Mirari, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo Xaloa telebistatik jendeari helarazi zerbait? Ez nago oso ohitua horrelako gauzetara, eta ez dakit nik esan nahi dudana da, alternatibei kauso egin behar zaiela. Ez garela elkartu, ez gu, ez beste inor uste dut, ez borobila esan eta horrekin gelditzeko, Esaten dugu ez, baina aurkezten ditugu beste alternatiba batzuk. Eta hoiei begira jartzeko eskatuko nioke, bai politikan da biltzan arduradunei eta jendeari ere bai. Mila esker hemen utziko dugu, plazer bat izan da, eta espero dezagun hurrengo baten albiste honekin etortzea. Eskerrik asko zuei, Mila esker. Gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun orain.
Aste artean hego haize zakarra eta beroa izango dira protagonistak. Haize ufadak gogorrak eta oso gogorrak izango dira leku askotan, batez ere arratsalde gau partean, eta Kantauri isurialdeko termometroak 27 eta 29 gradutara iritsiko dira. Mediterraneoko isurialdean zertxobait beherako geratuko dira. Zeruan hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira arratsaldera arte. Ordutik aurrera hodeiak ugarituko egingo dira eta erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak iritsiko dira mendebaldetik. Noizbehinka euri apur bat egin dezake lurraldearen lekuren batean, batez ere arratsalde gau partean eta barnealdean, baina gauza gutxi. Asteazkenean, hego-mendebaldeko haizeak gogor jotzen jarraituko du. Goizealdean eta goizean goiz ufadak gogorrak eta oso gogorrak izango dira, eta arratsaldean haizeak baretzeko joera izango du. Kantauri isurialdean aldakor geratuko da, ipar ukituarekin batez ere itsasertzetik gertu. Bestalde, hodei asko izango da oro har, eta tarteka ostarte batzuk batez ere egunaren erdialdean. Euri pitxin bat egin dezakean hemenka, batik bat egunaren lehen partean. Kostaldean tanta batzuk bota litzake hego-haizea baretzean. Temperaturak koska bat egingo du bera, baino balio epelekin jarraituko dugu. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Juan Karl Lopezekin gaude, Nupeko euskarazko irakaslea, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongi etorri. Nupek Iruñeko pribilegioaren batasunaren urteurrenaren harira erakusketa bat eta hainbat hitzaldi antolatu ditu, eta zu zara erakusketa horren arduraduna, ez banago oker. Noiz sortu zen egitasmo honen sorrera? Bai, ja nik uste dut duela urte bat, gutxi gora bera hasi ginela iazko kursuaren bukaeran, pentsatuz urten betetzen zirela 600 urteak, batasunaren pribilegioa eman zenetik, pasatu dira 600 urte, eta egin nahi genuen irailaren 8an, edo ikusi genuen hori posible zen, irailaren 8an bete direlako zehazki 600 urte horiek. Orduan, urtea. Eta nola izan da prestaketa hori? Nortzuk egin duzuen Nupek bakarrik, nola? Bai, azkenean guk bakarrik. Ideia egia esan nik uste dut hemen eragile handiena izan dela Roldan Jimeno Jurioren semea dena. Berak, bera historiagilea denez, berak oso argi zeukan 600 urte horiek betetzen zirela urtan. Eta orduan hasi zen pixka bat jendearekin nik uste dut hitz egiten, eta hasiera batean ematen zuen igual historiagileak, Iruñeko udala, jende asko bil zitekela. Eta azkenean, aurten hasieran urtarrilean edo nik uste dut hau sartu zela udalaren egitasmoen artean, balizko edo egin zitezken ekitaldi edo ekimen posibleen artean. Baina azkenean, unibertsitateak edo udalak hartu zuen bere bidea, eta unibertsitateak egia esan etzekien zer egin edo nahiko umezurtz neurri batean. Baina, nik uste dut Roldanen eraginagatik eta indarrarengatik esan zuen, gaudenokin aurrera. Eta nik uste dut autu polita izan zela. Horre bildu zen Asiskur Meneta, marrazkilaria, oso eragilea, oso motibatua beti, eta sortu genuen talde txiki bat, izan dugu unibertsitatearen laguntza hasieratik, esan nahi dut, unibertsitate proiektzioaren errektore ordetzaren bidetik egon dira langileak, aipatuko nituzke, albadik bada Milagros Ganuza eta Irantzu Goñi, Garzia Iriarte. Horiek izan dira oso involukratuak edo oso sartuak administrazio lan guztietan, eta orduan talde txiki bat izan gara, baina nik uste dut talde lana
ongi egin dugula edo ongi jakin izan dugula egiten, eta orduan eraginkorrak izan gara. Eta zu Euskara irakasle bezala nola sartu zinan proiektu honetan? Bai, unibertsitateak, Roldanek berak komentatu zidan, nola ikusten nuen hau, haiek bazeukaten utxune bat, bazen, historiaren aldetik, historiagileek egon dira, eta hitzaldi batzuk interesgarriak egongo dira egun hauetan, publizitatea egiten dut hemendik, ja egin dugu bat, joan den astean, eta orduan, historiagileen aldetik edo historiaren aldetik hori oso ongi kontrolatua zeukaten. Kontua da, egia esan, badagoela alde filologiko bat, nolabait bete beharrekoa zena. Eta gero ludikoa ere badena, hori Asisko Urmenetaren irudiekin, osatu da atmosfera polit bat eta motibagarria irudiak ikusteko eta testuak ikusteko. Baina hori, batasunaren privilegioa bada agiri bat, bada Carlos Hirugarrena erregeak, noblea, hori hemen badugu Iruñan, badago etorbidea, Carlos Hirugarrena noblearen etorbidea, eta orduan horrek idatzi zuen edo eman zion Iruñari dokumentu bat, privilegio deitzen den bat, Iruñaren batasuna eskatuz edo aginduz azken batean. Errege batek eskatzen duenean zerbait, agintzen du. Eta orduan 3 burgu zeuden, edo 3 hiri antzeko zeuden Iruñan, Navarreria alde batetik, San Zernin bestetik, San Nikolas bestetik, eta ikusten zuen hiri indartsu bat behar zuela, eta orduan denak batu behar zirela. Orduan, testu hori badago batzuek esango dute nolabait gaztelania zaharrean, nolabait ongi ulertzen ez dena egungo ikuspegitik, baina pixka bat ulertzen dena horri deitu izan diogu gaztelania zaharra. Baina hori Zierbidek, irakasle famatu eta ospetsu eta on batzuek erakutsi zutenez, hori etzela gaztelania zaharra, baizik eta Nafarroako erromantzea, Nafar erromantzea. González Oie, bada irakasle famatu bat, eta horrek esaten zuen hori zela Nafarroako berezko erromantzea, latinetik zuzenean eratorria. Orduan, gero gaztelania ere sortu zen, beste leku batean, Kastillaldean, Gaztelaldean, eta antzekotasun handiak dituzte, hori egia da. Baina hizkuntza ezberdinak dira, bakoitzak izan zuen bere eragina, edo bere garapena. Eta orduan niri egokitu zait hartzea jatorrizko testua, eta pasatzea lehenengo eta egungo gaztelaniara, eta erakusketan ikusiko dugu testua Asisko Urmenetaren irudiak, eta irudien azpian testua gaztelaniaz, ez jatorrizko bertsioan, baizik eta gaztelaniaz, eta euskaraz. Itzulpen horiek egin dira, edozeinek irakurtzeko aukera izan dezan, arazori gabe. Baina gero QR batzuk badaude azpian, eta horietan badituzu testu horiek jatorrizko bertsioan, Nafar aragoieraz edo nafarreraz, Nafar erromantzez irakurri nahi baldin baduzu, hor baduzu testua, jatorrizkoa. Gero, hebraieraz ere bai, hemen Iruñan duela 600 urte judutegi bat zegoelako, juderia, hor Navarreria aldean, eta Iruñan, Carlos Hirugarrena noblearen garaian, oso ongi moldatzen ziren guztiak. Kristauak, juduak, eta arabiarrak baldin bazeuden etortzen ziren igual merkatura, eta hola, hemen ez zegoen arabiarren gune bat, Tuteran bai, eta Herriberan bazeuden leku batzuk, baina Iruñan ez zegoen arabiarren kokagune bat, eman dezagun, auzo bat, baina bai etortzen zirela, eta orduan hemen bizi ziren denak, inogo arazori gabe. Ez gaur egun gertatzen den bezala zenbait lekutan, ez da, badakigu egun hauetan zer gertatzen ari den, eta penagarria da, baina, Carlos Hirugarrena noblearen garaian gauzak ezberdinak ziren.
Eta hori ere, bueno, interesgarria da. Eta nola ziztinan ikerketa honekin? Ze hizkuntza aurkitu zenitun, hizkuntza guztiak kontrolatzen zenitun? Bueno, bai, beti zaletua izan naiz, ez soilik nire lana da euskara, eta bai, euskara da maite dudan hizkuntza, eta neure nortasuna horrekin lotuta dago. Baina neurri batean Pirenaiko ere banaiz. Eta, bueno, nire aita aragoiarra zen, nire ama nafarra, baina nire aita aragoiarra. Eta betidanik txikitandik, bueno, txikitandik ez, baina nera bezaroan edo ja pixka bat handiago nintzenean, mendira joaten nintzen lagunekin, Nafarro Kirol taldearekin, hemengo Iruñeko menditalde batekin. Eta orduan, askotan, enekien, ea Nafarroan nengoen, Hueskan edo non, ze Pirineora jaten ginen, eta hor mendietan zabiltzanean, ez zara kontziente, zein leku administratibotan zauden. Zuretza da dena bat. Orduan, gero, konturatu nintzen, izenak, bazeudela izen batzuk euskaldunak zirenak eta suposatzen da hori Aragoi zela. Ikusten zenuen beste izen batzuk gaztelaniaren kutsukoak zutenak, baina gaztelania zaharra edo arraroa. Hori ezen gaztelania, ezen nafarrera. Adibidez, Pico Rollo, edo Peña Roya, Roya, zea radio da hori. Eta da Roja, bale, Roja, bai, hori izango da gaztelania zaharra. Ez, bazen, Nafarre romantzea edo Aragoiera. Gero, mendira ja pixka bat leku edo mendi altuenetara jaten zinenean, aurkitzen zenituen hitz batzuk oso bitxiak. Niretzat, hau zer da, ingelesa edo zea raio da. Clot de la Junt, bada hor Binemal aldean leku bat, Clot de la Junt. Zeizen arraro da hori. Nondik ekarri dute Clot de la Junt? Baina hau da gaskoiera, hau da Biarnoko hizkuntza eta beti egon da hemen, eta Clot da zuloa eta Junt da iturria. Ara, baina orduan hondarribi, horregatik edeitzen diote fuente, hondar. Hont, fuente. Orduan hasten zara lotzen eta azkenean bukatzen duzu hemengo hizkuntzak maitatzen eta azkenean Pirineoko guztiak. Eta orduan nire klasetan, orain ez, zeia denbora mugatua daukagu, baina denbora batean euskara klaseak ematen genituen aukeraskeko ikasgaietan. Ordutegi zabalago bat geneukan, eta ordu gehiago emateko, eta orduan nik ematen nuen ikasgai batean Pirineoko hizkuntzak. Euskara barne, Pirineoko hizkuntza bezala, baina gero erromantzeak. Eta Pirineoko hizkuntz horiek oraindik hainbat lekutan mantentzen dira? Bai. Egoera txar batean batzuk, katalana izan ezik, jakina, edo Aranen ere erabiltzen da gaskoiera. Gaskoia bizirik dago, Aranen, baina Aran Kataluniaren barruan dauelako edo hor Katalunian hizkuntz babesa edo babes linguistikoa dago, hor badaukate katalana eta zaindu nahi dute katalana, eta orduan Aranean hizkuntza berezia dutenez, hango hizkuntza ere mantentzen dute. Andorran ere katalana da ofiziala. Baina, adibidez, Aragoin, hango erromantzea, Nafar erromantzearekin hain lotuta dagoen erromantze mota hori, egia esan nahiko ahul dago. Lan handia egiten ari da Konseillo da Fabla izeneko elkartea eta Frantxo Nagore, baina orain eta lortu zuten unibertsitatean ere badago diploma bat, hor Iris izeneko irakasle bat badago, baina eta zuzendaritza politikan ere bazegoen hasiera batean Aragoiaren aldeko mugimendu nabarmen bat, baina orain gertatu dena izan da,
beste talde politiko batzuk sartu direla zerean, Aragoin, eta nolabait Aragoiera mespresatzen dutela, edo, haiek esaten duten bezala, ez diet entzun, baina hori bada beti entzuten duguna, bada gaztelaniaren antzekoa dena, baina guztiz gaztelania ez dena, normalean deitzen zaio castellano mal hablado. Eta hori da, nolabait hizkuntza bat hiltzea. Esatea, Aragoiko hizkuntza erabiltzen duen bati, hitz egiten duela gaizki, gaztelaniaz, hitz egiten ari da, ongi aragoieraz. Eta gero, iparraldean, katalana mantentzen da Rosillonen, baina probentzalera, trobadorren hizkuntza dago oso ahul, esaten dute, oraindik ere, interneten aurkitu ahal izan ditut hiztun batzuk, oraindik ere Langedozien edo erabiltzeko gauza direnak, irakasleak, Toulouseko edo Zitaniako Tolosako unibertsitatean badaude irakasleak ere horretaz, baina egia esan ahul dago. Biarnon, Michel Gros-Claude irakasleak sortu zituen kalandretak izenekoak, hori ikastolak balira bezala, baina gaskoiz edo hitz ikasteko. Orduan, Euskal Herrian, euskara da nagusi, badugu gune bat Labastide-Clegansen, oraindik hori Nafarroan, oraindik gaskoiera mantentzen duena, Barkosen, Zuberoaldean, Barkosen Eskiulan eta, Eskiula da Biarnoko herria, administratiboki, baina euskalduna, eta Barkosen berriz, auzo batzuk euskaldunak eta beste batzuk gaskoiera mantendu dute. Eta maskaradetan, askotan agertzen dira iztari batzuk, gaskoieraz hitz egiten, eta etzerritarrak balira bezala. Eta, Euskal Herrian nola euskararen alde gauden edo euskararekiko lotura hori daukagun, beste hizkuntzekiko ere joera daukagu, ezta? Eta orduan, Baionan badago elkarte bat, gaskoiera ikasteko, Maiatz aldizkariarekin batera askotan aritzen dena, eta liburuak publikatzen dira, hemengo Tafallako Marina Oizek ere idatzi du olerki bat liburu horretan, eta hor jasotzen dira gure inguruko hizkuntza guztietan egiten diren poemak eta hola. Eta ordan hor sartzen da gaskoiera, euskara, gaztelania, frantsesa, durun edo holako bat deitzen diote liburu horri. Eta gure dokumentu honen itzulpena gaskoierara Jacques Lafittek egin du. Gure Maiatz elkarteko batek, baina gaskoiera ere badakiena. Eta erakusketa horretan zenbat ilustrazio ikusi ditzazkegu? Osotara dira 29. Batasunaren privilegioaren agiriak 29 kapitulu dituelako. Hor, erregeak zehazten du zenolako arauak bete behar diren batasuna ongi egiteko. Ze batzuek bazeuzkaten privilegio batzuk, bereziki Sanzerningoek bazeukaten izugarrizko privilegioak, erregeak emanak, eta Navarreriakoek berriz oso privilegio gutxi. Baziren denak langileak edo privilegio guztiak zeuzkaten, hartzapezpikua eta apaizak zirelako, edo nobleak zirelako, edo ez zeukaten ez da privilegio bat ere. Euskaldunak, langileak, nabarros deitzen zitzaien. Esateko euskalduna, edo esateko laboraria, laborari guztiak ziren euskaldunak, edo euskaldun guztiak ziren laborariak. Ez zeukaten beste ogibiderik, nekazaritza baizik. Eta orduan, horiek ziren nabarros. Nabarro hitza aipatzen baldin bada, badakizu euskalduna dela, eta dirurik ez duela. Eta privilegiorik bat ere ez duena. Eta berriz, Sanzerninen denak ziren burgesak, merkatariak. Ez ziren nobleak, baina igual nobleek baino gehiago zeukaten diruaren aldetik. Orduan, Cruzatek, la familia Cruzat,
eta hori oso famatua da. Berez, ez ziren Navarreriako nobleen antzekoak, ez ziren aitoren seme alabak, ez ziren zaldunak, baina gero dirugarekin baiek baino gehiago, zeiaten ziren kruzadetara eta hola, eta egiten ziren oso famatuak. Eta berriz, San Nikolasen, hor bai bazegoela nahasketa txiki bat. Bazeuden, Oksitaniarrak, frankoak, franko hitza berez, esan nahi du, librea dena. Frankoak ziren, Frantziatik etorriak, baina jende librea. Eta han San Nikolasen bizi ziren nafarrak, nafar libreak ere baziren. Hau da, libre izatea da, ez zirela nobleak, baina ez zirela ere nekazariak. Orduan, ja bat zeukaten postu bat, merkatariak eta horiek. Eta ilustrazio horiek nolakoak dira? Izugarri politak, Asisko Menetak egin ditu. Denok ezagutzen dugu Asisko, eta nola marrazten duen, eta zenolako adimena daukan, eta irudimena ere bai, oso adimentsua da bera. Berarekin hitz egiten nabaritzen da, berehalase harrapatzen duela zerbaiten zentzua. Orduan, berak irakurtzen zituen kapituluak, eta gero egiten zuena izaten zen. Horrekin, inspirazio hartu irudi bat egiteko. Orduan, horretarako adimena eta irudimena behar da. Eta berak esaten duen bezala, zenbaitetan ere nolabait lizentzia txiki batzuk harrapatzen zituen. Esan nahi dut, testuak esaten zuena berarentzat iradokizunak edo emateko modukoa bazen, iradokizun bat, nolako izango zen galearen galea dorrean. Sanzerningoek bazeukaten elizaren ondoan harresi handi bat, eta gaur egungo udaletxe plaza bazen barranko bat. Tortzen zen Gaztelu enparantzatik, Argaraino, Santo Domingo aldapatik eta merkatutik eta hortik jeisten ziren txapitelatik, jeisten ziren urak ibairaino. Orduan bat zegoen hor leku gotortu bat. Eta harresi horretan, Sanzerningoek bazeukaten dorre bat. Defendatzeko Sanzernin, baina erasotzeko bestei. Izan behar zen oso altua eta beldurgarria. Navarreriakoek ikusten zuten hori eta kontuz, hor daude etxaiak. Dorre hori nolakoa zen, irakurtzen baldin baduzu, testuan, igual ez duzu irudikatzen. Berak, pentsatu du hemen kanpai bat bazegoen, orduan, berak ere erabili du bere irudimena askatasunez irudiak egiteko. Baina oso onak dira. Eta gaur eginen du bisita gidatua, ez? Bai, gaur eta hurrengo astean. Eta hurrengo aste artean. Eta merezi du, dudari gabe. Ezin bada gaur joan, bisita gidatu egitera, 6etan da, eta hitzaldiak hasiko dira 7etan. Eman dezagun, baten batek ez duela denborarik gaur joateko. Orduan, asiskori gabe, baina edozein sar daiteke Salesen eraikin zaharrera, orain eraberritua dagoenara, ikusteko erakusketa. Erakusketa librea da eta edozein sar daiteke ikustera. Asiskorik gabe. Claro, bera ez da egongo, galtzen duzu, ez soilik berarekin egoteko aukera, baizik eta bere hitzak entzuteko aukera. Ze berak egin ditu irudiak, eta berak baino hobeki inork ere ez dakizki. Eta noiz arte dago irekita, erakusketa? Bai, urriaren bukaeran arte. Orduan baduzue denbora. Eta lekua zoragarria da. Bada, sartzen da San Francisco kaletik. Eta bada San Lorenzoren atzeko aldean badago sarrera bat San Lorenzora.
Jarraitzen baldin baduzu, espaloitik ailegatuko zara Salesen antzinako elizaren edo elizako atarira. Eta atari hori irekita dago, hor badago iragarrita, hor badugula erakusketa, eta horren sartzen zara lehengo elizan, lehengo Salesen elizan, baina eliz hori gaur egun desakralizatuta dago, eta orduan erabiltzen da, unibertsitateak erabil dezake, eta mankomunitateak ere, adibidez, olako ekitaldiak egiteko. Eta oso polita da. Ematen du gotikoa dela, gotikoaren eragina du, baina Florencio Ansoleaga arkitektoak egin zuen. Eta oso polita da. Merezi du soilik horregatik. Baina gero, Asiskoren irudiekin, gehiago. Irakusketaz gain, prestatu dituzue hainbat hitzaldi, pasaren astean ez, izan zen lehenengoa, urriaren 10ean, zer moduz joan zen? Oso ongi, bai, ni pozik ikusi nuelako oso publizitatea handirik ez da egin, orain bai, zoi esker, publizitatea handirik ez da egin, baina nabaritzen da, badagoela jendea, ez dakit, egunkariekin edo agenda ikusten eta kultura arduratuta dagoela. Eta nik esaten nuen, igual, jenderik ez ote den etorriko, edo ez ote zaien interesatuko, baina erantzuna oso ona izan zen, egia esan. Eta hizlaria ere pozik, izan genituen arazo batzuk, ze oraindik martxan hasi gara, egin nahi denuen irailaren 8an, eta ezinezko izan zen oraindik ere lekua prestatuta ez zegoelako. Baina ezin genuen ja gehiago atzeratu. Ezin izango dugu 600 urteko jaia urren urtean egitea. 601 izango litzatekelako. Orduan, egin behar zen bai ala bai urrian beranduenez. Eta orduan hasi gara, eta adibidez ez dugu ordenagailurik oraindik. Eta nola egiten duzu? Bakoitzak eraman behar duena. Eta, bueno, hori pixka bat lagunen artean bezala, baina hasiera hauek, baina oso motibagarriak dira, eta hizlaria oso pozik gelditu zen. Izan zen Eloisa Ramirez, gure unibertsitateko historiagilea, eta gaur adibidez arituko da beste historiagile bat, Inigo Mugeta. Hitzaldiak erdaraz dira, baina bisita gidatua euskaraz. Hori igual beste baterako edo, nik uste dut euskaraz ere egin beharko zela. Baina egia esan, hizlariak gehienak dira erdaldunak, eta azkenean erabaki dugu hitzaldiak euskaraz egin eta bizitak euskaraz. Eta gaur bi hitzaldi ez, egonen dira? Gaur, Iruñeko egoera historikoaz, duela 600 urte, Iruñeko karriketan zer gertatzen den, zenolako istiluak zeuden. Ez horren beste, igual duela 600 urte, istiluak egon bazeudela, baizik eta bazegoela soka luzeko kontua. Ja, 13. mendean, 1277an uste dut. Edo 1276an izan zen izugarrizko gerratea, hemen Iruñan, eta Nabarreria gelditu zen erabat suntsituta. Ez zuten utzi harri bat beste baten gainean. Sartu zirenak izan ziren San Zerningoak bereziki, baina San Nikolasekoen laguntzarekin eta Frantziako erregearen laguntzarekin. Eta Nabarreriakoek bazuten Gaztelako erregearen laguntza, baina ez omen ziren iritsi tropak oneraino, gelditu ziren erreniegan, horre denbora pasa. Eta orduan, hauek sartu ziren eta dena erraustu zuten. Kristauak izan arren sartu ziren katedralean bertan, judutegia desostatu zuten, ez zuten ere etxerik utzi, baina sartu ziren katedralean dena lapurtzera. Eta bat zegoen errege baten hilobia, hantxe,
eta berdin zitzaien, sartu ziren, eta ikusi zuten urre koloreko moldura batzuk, tartu zituzten, eta baziren, ez ziren urrea, ez zen urrea, bazen hori, kolorea besterik ez. Orduan oso egoera larrian egon zen denbora batean Iruñan, eta 200 urtetan honela horrako gerrak, azkenean horri buruz hitz egingo dugu Iñigok. Eta gaur zuk ere emanen duzu, ez? Eta nik hitz egingo dut orduko hizkuntzen inguruan. Iruñan erabiltzen ziren hizkuntzen inguruan. Ez zela soilik euskara jakina erabiltzen zen, baina adibidez gaztelania, zenolako gaztelania erabiltzen zen denbora hartan, bazen gaztelania zaharra. Hori ikusi da, esan dudan bezala, Zierbideren eta González Olleren lanen ondorioz, esaten dute hori zela hemengo erromantzea. Ez zela gaztelania gaizki hitz egina, baizik eta erromantze bat berezkoa gurea. Eta gero, hebreera erabiltzen zen, sinagogan, judutarrak zeudelako, eta tarteka arabiera, oksitaniera jakina, gaskoia, oksitaniera Sanzerninen, hori zen hizkuntza nagusia, baina oksitaniera nafarra, Iruñekoa. Ze bat zeuden azken batean gelditu ziren erdi isolatuta, eta sortu zen oksitaniera hitz egiteko modu nafarra. Orduan horri buruz hitz egingo dut. Eta hurrengo astean ere, imaginatzen dut, hurrengo ostegunean beste bi egonen dira. Aste artean ere bai. Aste artean ere bai. Ostegun honetan badauzkagu bi. Bai. Hurrengo astean, nik uste dut, aste artean eta ostegunean, orain buruz ari naiz. Eta gero bukaeran, oraindik ere, beste bat gelditzen zaigu, urriaren 31an. Eta zeren inguruan izanen dira? Denak dira historikoak. Historikoak. Historia saiekoak azkenean oso laguntza handia eman dute, oso motibatuak egon dira honekin. Egia esan, udala albo batean gelditu zenean, ematen zuen hau ez zela aterako, eta guztion laguntzagatik edo aleginengatik izan ez balitz, gaur egun ez genuken hau izango. Oso pozik gaude. Nori zuzendutako hitzaldiak direla esango zenuke? Historia maite dutenentzat? Bai. Ez, baina nik uste dut Iruñeko jende normalarentzat, da divulgazio lana. Eta egia esan, lehen, gutxienez nire kuadrillan, lehen oso gazteak ginenean, afaldu ondoren, kantatu egiten genuen. Gaur egun jendeak ez du kantatzen. Iparraldean bai, guk ez dugu kantatzen. Eta normalean sortzen dira historiaren inguruko eztabaidak. Horra nik uste dut jendeari, Nafarroako jendeari, Euskal Herriko jendeari, gustatzen zaiola historia. Eta orduan, edozeinek badaki zerbait errege baten inguruan, edo ez dakit euskaraz egiten zela ez dakinon, denok badakigu zerbait. Jende horrentzat, nik uste du dela. Eta lehenengo egunean ikusi zen, jendea etorri zela, nahiz eta publizitate gutxi egin. Ez dizut galdetu, baino hitzaldi horien sarrera librea da? Bai, jakina, bai. Espero bagenu hor mukuru betetzea, eskatuko genuke aldez aurretik izena ematea gutxienez. Baina ez da beharrezkoa, ez? Ez dut uste horren besteko arrakasta izango dugunik, baina bueno, bai. Esango zenuke historia zalea zarela, euskara irakasle izateaz aparte? Bai, dudari gabe. Nafarroakoa bakarrik edo orokorrago? Nafarroakoa, Euskal Herrikoa, oro har, baina, Nafarroako historiaz, hemen izan dugu alkate famatu bat, Joseba Ziron, historiagilea, eta zaletua ere badena. Esan dut, historiagilea, baina zaletasuna ere baduena euskararako eta historiarako. Eta jakina, Iruña hartzen baldin baduzu, soilik, aztergai, edo Nabarreria, auzo bat hartzen baldin baduzu, jartzen duzu lupa, soilik, Nabarreriako biztanle baten gainean. Don García Almoravid, Nabarreriako biztanlea. Jartzen duzu hor lupa, eta horrean ulertu behar duzu, bere egoera historikoa, non kokatzen zen Don García Almoravid.
Gero, Navarreria, bai, bada kokatgunea, ikusi beharko duzu non kokatzen zen Navarreria, Iruña barruan, Iruña Nafarroan, Nafarro Euskal Herrian, eta orduan, bueno, Pirineoa, eta horregatik ailegatu gara, hain leku zabal horretara, ezta? Pirineoko hizkuntzak agertuko dira, gure erakusketan, eta Euskal Herrikoak. Euskara da hizkuntza agrafo bat, ez da inon ere agertzen, inoiz ere ez dago dokumento bat euskaraz idatzita, baina bere arrastoak leku guztietan. La Pecha de Azagerriko, La Fuente de Musiturri, beti badaude izenak, euskararen aztarnak, baina ez dago dokumentu bat idatzita. Baina orduan, historia maite baduzu, azkenean, euskara aurkituko duzu paperetan. Eta euskara maite baduzu, azkenean historia aurkituko duzu. Orduan ikuste dut biak oso... Harreman estua dutela, ez? Beno, Juan Karrek aipatu duen bezala, gaur erakusketa bisita gidatua ekinez, eta bi hitzaldi egonen dira. Eta hori, mila esker etortzagatik eta propaganda txiki hau egiteagatik edo publizitate txiki hau, beharrezkoa dela. Bai. Beharrezkoa dela, ez? Nik uste dut txikia baino gehiago. Baino gehiago. Euskaldun asko daude telebistari begira, saloa bada guretzat euskarri bat, Euskal Herri irratia den bezala uinetan, eta jende asko dago askotan ikusten, zer nolako proposamenak egiten diren euskaraz, eta nik uste dut zuek izugarrizko bozgoragailua zaretela, eta igual gaur egongo da... Igual izen emateka beharrezkoa, Iada bat, jendea sartu ezinik, ez dut uste, baina eskertzen dizuet piloa gonbidatu izana, eta egin duzuen publizitate handia. Mila esker, Juan Kar, plazer bat. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.